Hori apur bat adostu beharko zeo, guk azkenien esan dut ikastolat gara, jasotze ditugu gaitzak eta daukagu estok bat badaukagu. Eta daukagu estok bat, momentu honetan ikasleek prestatu dezaketena eta gaitzaren bateko kontua da hor, teknikoki neurtu beharko gauzak direla. Guk ezin dugu gure gain hartu nola eta harako garraioa, horren inguruan hitz egin behar da. Guk buruan daukaguna da, hango eskola bateko aurrei, ematea aukera, informatika ezagutzeko eta gailu digitalen erabileran probatzeko. Esan dut lanen, alde batetik alde ekologikoa ez eraipena, baina bestetik soziala edo arrakala digitala txikitzea gure helburua eta elkarlan honetatik gero igual jaio leizke beste gauza batzuk. Buru bat, guk zer daukagu buruan, 25 orkia horretan egongo ginak, beste konpromiso batzuk hartu ditu. Senegaleko jakar elkarteak daukagu harremana eta gure asmoa aurten ere Senegalera ordenagai batzuk ematea. Eta gero, zehazka, iparraldeko ikastolekin ere buruan dago beste proiektutxo bat eta gure asmoa ordenagai batzuk bideratzea. Asmoa. Gero ikusiko da zertan geratzen da guztia.